Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigura jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoiuz. Jainko ahal guztidun errukitsua, zure indarra eman zenion Orsola martiri santuari, bere nekaldiko oinazeak jasateko. Emaiguzu zure laguntza, haren garaipen eguna ospatzen ari geranoi, etsaien zirikaldietatik nagusi atera gaitezen, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrega ibizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Lebiren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria bedeinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, lebitarrek ez dute ondare zatiri gainerako Israeldarrek bezala, jauna bai dute beren ondare. Jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala, jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik, bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Handi da jauna guztiz goresgarri, haren handitasuna ez daiteke igarri. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Zuzena da jauna bere bide guztietan, zintzoa bere lan guztietan. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zien ikaslei, zaudete prest, jantziak loturik eta kriseiluak bizturik. Izan zaitezte nagusia eztaietatik noiz itzuliko zai dauden borroiak bezalakoak. Iritsi eta atea jo bezain laister, irekitzeko prest dauden morroiak bezalakoak. Zorionekoak morroi horiek nagusiak iristean zai aurkitzen baditu. Egia diozuet, arropak aldaturik, mailan eserieraziko ditu eta zerbitzatzen hasiko zaie. Eta gaberdian naiz goizaldean badator, eta horrela arkitzen baditu zorionekoak haiek. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, Elizak Santa Martiri bat ospatzen du. 4. mendekoa, aspaldi xamarrekoa, Santa Orsola. Eta hain zuzen ere, kolonian martiri zuten Atilaren garaian, Unoen garaian, haietan izan duzan, eta pentsatu behar dugu batez ere hasierako kristau haientzako martiriek zenolako garrantzia izan zuten. Alde batetik, martiritzak adierazten duelako fedea, fede sakona. Mundu honetako ikuspegiaren arabera, martiri bat izango litzateke frakasatu bat. Deus lortu ez duen norbait, baino fedearen begiekin ikusten dugu arrakastarik handiena bezala. Bere bizia, mundu hontako bizia, fedearen alde, karidadearen alde, Jesu Kristoren alde eman duelako, eta betiereko bizian izango duelako saria. Horregatik martiritzak fede sakon bat adierazten du. Eta bestetik martiritzak, eta hola ulertu da izan du da beti, jainkoaren indarra erakusten digu. Gizaki haulok gure indar soilez ezin bai dugu hori lortu. Jainkoaren laguntza, jainkoaren doaia behar da horretarako.
Eta hola ikusi izan ditu beti Elizak bere martiriak. Gu bezalako gizaki ahulak, gure bildurrak, gure zailtasunak, gure mugak izan dituztenak, baino jainkoak eman die doai hori bere haunditasuna ere ezagutu dezagun eta gure konfiantza ere areagotu dadin jaingoikoaren graziarengan. Naiz eta gure burua ikusi ahul eta bekatari eta mugatu eta halakoak gera, horrek ez gaitu eraman behar halako suntxipenera. Suntsituta bezala edo esan genezake triste edo etxituta egotera bezala. Baizik eta horrek eraman behar gaitu batez ere jaingoikoarengan konfiantza jartzera eta beti halako baikortasunez. Beti esan genezake halako optimismo handi batekin jainkoaren eskuetan gauderako. Gaurkoan eskatzen diegu Santa Ursulari eta garai hartako martiriei haien bitartekaritza, haien laguntza izan dezagula. Isurrezazu jauna zure bedeinkapena gure emaitza hauen gainera. Zure maitasunak sutu gaitzala, maitasun horren indarrez garaitu baitzituen Ursula santuak bere gorputzeko oinazea Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira eta zuzen, egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun betiereko horri. Kristori jarraituz Ursula martiri santuak zure izena itortzeko isuri zuen odolak, argi erakusten ditu zure miragarriak. Gure ahultasunean zure almena agertzen baituzu eta indartsu egiten indarri gabea, zure testigu izan dadin. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko indar guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guztiz handi horri, etengabe kantatuz. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure bizdirak, osana zeru goienetan. Bereinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroi jarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz,
biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzurako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldorik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Leon gure ita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita guztitun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsi hori jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez gaitzazu utzi tentaldian errotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea gospeta indarrak, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea, beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko bekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko bekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko bekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotxa ona munduko bekatua kentzen duena zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zure etxean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoiuz. Hartu dugun eukaristiak indartu gaitzala jauna, Orsola Martiri Santua indartu zuen bezala, bai zure zerbitzuan leia agertzeko, bai bere nekaldian sendo irauteko Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin bere ikazaintzatela jainko guziaduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren batean. Eskerrak jangoikoari.